Agilon, The Leisure Astronauts. Etorri! Zasen parea, karakola eta barea. Ibuko zu, turri ona, ona etortzen. Agusi, aixu. Eone, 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 eone. Zara! Agusi! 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 Patakon! Agusi! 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 Franceschi! Eli, Franceschi, mai tia, Toni? Agusi, ascalt! Eh, Pierre, carri a rua! Agus? Patagon! Último! Minini! Como? Patagon! Arrua, rua! Nauzi! Thank you.
Arrik euskara eta, eh? Aho, bai, zutatu jako horra bada. Arrik kontrakoa. Arantxa? Ni, pizarra ere kentorko bai zute, eh? Iar, eta kento. Gai, txarreta da, bai, otu bizarra txirinta, bai, bai, eta. Ahí atendo, ¿eh? Ahí atendo. ¡Otro gasto de atá! ¡Lindón! ¡Ven aquí, seguíndote! ¡Puse a tu tío mandaron a nora hundiran gure no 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 ame bai jo ame bai jo os anu non gortatzen dira non gortatzen dira ari zuzenmen ari zuzen kargara hongo bea bande garcia han armatuko dizko denak Joaquin descargala. ¡Eh! ¡Eh! Mila esker, hemen parte hartu duzuen guztioi. Txalo bera bera bat, buru handi hauek egin dituen Mikel Ibarzabal kuguma tailerek ari. Buru handiak eraman dituzten, Mikel Antia, Mikel Aramuelo, Inigo Garrata, Peio Etxarri, Maneta, eta John,